nobilloa, Jose Eusokoa, zeukixen biherko zuen neure esposoa. Bigarren nobilloa, Sala Eusebio, egunian peseta bi deukoz diario. Hirugarren nobilloa, Sala Eugenio, neuk berei eukin eban hainbeta modio. Laugarren nobilloa, Sala Kuberue, mutil galanta baina bekoki bardue.
benetan gertatu zena, garaian damutu ziren bineska zargazterena. Batak izena zunpeti eta bestea Julita, bata itxusia zen da bestea ezan polita. Bailazoak hemen txegaude zuek alaitzeko, ta kolopi rutx ta porrotx gara denentzako. Zirkoa martxan dagota eskuz kriskras eginez parte hartzen duzu. Bailazoak hemen txegaude
zuek alaitzeko, da kolopirutx, da porrotx, gara denentzako. Martxan dago ta arreta hartzazu. Cabina de los mejores.